Kaixo, ongi etorria, proportzionaltasuna lehendik ezagutzen dugun gai bat da, eta horregatik sarrera gisa emango ditugu 3 hitzen esanahia eta gero hasiko gara poliki-poliki problema berriak lantzen. Eta hitz horietako bat zein da? Arrazoia. Zer da arrazoia? Bi zenbakien arteko zatidura. A, zati B. A eta B zenbakiak dira eta izan daitezke osoak edo hamartarrak. Hobeto ulertzeko errezeta bat dugu hemen, 4 pertsonentzat bizkotxoa. Eta jartzen du. 2 arrautza, 3 neurri irin, neurria esaten dugunean zer da? Jogurtaren ontzia. Badakizu, bizkotxoak egiten ditugunean, marrubizkoa baldin bada, erabiltzen dugu jogur bat marrubizkoa, edo limoizkoa baldin bada, limoizkoa eta horrela, eta horren pote horiek izaten dira neurriak. Horren, 3 pote edo 3 neurri irin, 2 neurri azukre, eta neurri bat oliba. Eta 16 gramo legamia, hori poltsetan etortzen da. Hori da, oinarria egiteko bizkotxoa. Nola egingo genuke arrazoi bat? Jar dezakegu, arrautza. Eta pertsona. Hemen zesaten du, 4 pertsonentzat bizkotxo egiteko 2 arrautza erabili behar ditugula. Horra izango litzateke 2 arrautza 4 pertsonentzat. Hau zer da arrazoia. Eta izateko proportzioa zer behar du? 2 arrazoi berdinak izatea. Nik honi jartzen badiot 4 pertsonentzat izan berrian 8 pertsonentzat. Eta erabiltzen baditut 3 arrautza, proportzioan aldago. Hau da, 2 zati lau da 0,5. 3 zati 8 ez da 0,5. Beraz, bizkotxo eta bizkotxo ez da bera izango. Zapore desberdina izango du. Zergatik, proportzioan arrautza gutxiago ditulako. Goaze pentsatzea irinarekin. Irina. Eta pertsona. Hemen jartzen duna da 3 neurri behar ditugu 4 pertsonentzat. Horren, hemen da 3 laurde. Bere proportzioa izateko, 3 laurde baldin bada arrazoia, eta 8 jartzen badugu, zenbat beharko nuke 6. Horren, hau bai da proportzioa. Hemen ez dago. Hau kenduko bagenu, 3 hori kendu, eta jarri adibidez 4, horren, bai egon litzakela proportzioa. Sukaldean, lanean ari geranean, proportzioak mantendu behar dira. Bestela, betiko zapore hori edo gu nahi dugun hori ez dugu lortuko. Azukre gehiagi botatzen badugu, edo arrautza gutxigi, edo oliba olio gehiagi edo gutxiago, eban behar da proportzioan. Orduan, hau da proportzio bat. Zergatik? Arrazoiak berdinak direlako. Eta hemen ere bai. Orduan, nik hemen 8 pertson ordez jartzen dut 10 pertsonentzat, zenbat beharko nuke? 5, proportzio 5. Eta zergatik da hori? Proportzionaltasun konstantean gatik. Nik zatiketa egiten badut, beti atatzen da zenbaki berdina. Eta hori da proportzionaltasun konstantea. Zenbat da 2 zati lau 0,5. Eta 4 zati 8 0,5. Eta 5 zati 0,5. Horrak, proportzionaltasun konstantea da 0,5 kasu honetan. Arrautza pertsonako. Eta hemen, irina eta pertsonen artean, zein da proportzionaltasun konstantea? 3 zati lau, 6 zati 8, behin da 0,75. Nik baldin badakit proportzionaltasun konstantea zein den, ematen badiate, adibidez bat pertsona, automatikoki eta zaket zebat arrautza behar ditudan tarrela. Eta honekin bukatuko genuke gai honen sarrera. Beste bat arte, agur.